Lehenik eta behin, lehendabiziko aztergaia COVID-19 kutsatzeko edo eraltzeko prebentzioen gisa honako onartzea osoko bilkura batek itxik egitea. Adieraztea gaurko honetan bi esker eduki ditugula pentsaren batetik, eta bi aparatua izan dira da, hortaz, itxita bai, komunikatzeko zerbitzu hori horatuta. Zigarren gaia, aurreko bilkurari, hau da 2008ko abenduaren 17koari, dagokion adaptazio dimorra onartzea, hala dagokio. Badago ekarpenik, iradokizunik. Hirugarren aztergaia, alkatearen dekretuen kontrola, galdegarik edo zabaltzak. Bada mazazpia, atera etxean sartzeko baimena, da bizarteko produtzen zen egin. Bai, bueno, oza daukagun etxea, behar bat sortu zen herritar bat sartzeko bertan eta kudeatzeko prozedura hori. Alkatea dekretu agazia bat. Ez nuen guretzen zen. Eta bestia da, eta mazorte, organizazioa horiena, beko... Zortziko administrazioko gaitasun nazional eta funtzionarentzat horretako bat sostutxak betetzeko bideaketan parte hartzea. Hori izaten da, 6 hile horrein izaten da? Urtero egin behar da hori, kontu hartzailea, idazkaria eta... Naturalmente, eta egiten du gire eta hori, Laugarren aztergaia, Bialain enpresak kudeatutako 2021ko trafiko itzuli buruzko alkatearen dekretuen kontrola. Hau horreko puntua ezela da, kontua da, uste komentatu dendula aztegita horreko osoko bilkuran, lehen modu bateak kudeatzen ziren, uste urtean gehi, ala ere berez, tartekar, dekretu bidez dian, nurtzoka egitea adostu zen, eta hauek izango lirateke aurtengo lehendabiziko lotea eta taldea. Badago galdegarik edo... Bosgarren aztergaia lehen kreditu aldaketa onartzea dagokio. Puntu honetan, ogasuneko bizpena dakau, horrek bastian azterpean izan ogasun batzordea eta batetik dago personaleako tak batentzat eta aparatare batentzat aurreikusi beharreko diru kopuru bat eta gero bestia aparkatzeko sistema berrixan, matrikula irakurketarako eta baltasan honikan bastiatxo bat eta bi gasto horientzat, 96.000 euroko kreditu aldaketa bat proposatu zen. Zerozera batzen da, pareja horra entzeko mentzeriakin? Ikustu hori jakin du azte honetan, orduan, Horretxo, hori kontuan egiteko. Bai. Berez azte artean egizatu hori eta... Printzipio osagatu ez da egiten bizar, azken finean egin beharko ditugunak, kontratazioak. Ez, egiteko kontuan, kontadozua hori, esaten dut. Eta horrek izan egiten baja hori ez dago ditu behar dugu, baina... Izatekotan merketuko da. Bai, hor kontu bada berez,
igual kalkulo zehatza guain daiteke eta kreditu aldaketa txikitza baina kreditu aldaketa egin da ere, diru, zerbait sobratzen baino nada, emanen da, ez da balde hortatik arazo tekniko ikan, bestia da, ados gauden edo. Oskatuko dugu, honeko boskak. Zigarren aztergaia Eudelek proposatutako udaleko eta Deba Musikal Patronatuko langileen soldata igoera aldatzea hala badaki. Hor, barra erregimeneko iristena dago, etzen genuen bezala Eudelaren proposamena hartu baino, eta, gaur horretzea egokitu zen. Ez bada bukarpenik, boskatuko dago. Honeko boskak. Hau batez. Zazpigarren aztergaia, aparkalekuen ordenantzaren aldaketa, eta ordenantzaren aldaketa onartzea hala badagokio. Hau ere, agrupazteko gasuneko batzordean ekatu genuen, 2021ko ordenantza fiskalak urrian onartu zian, baina gero abendua eta urtarrila bitartean nola aparkaleko buruzko antolaketa hori pixkartan duan eta ekarpena jasota barri dira, aldaketa oso txikitza dira, baina egin beharreko izango ditzake ordenantzatan aldaketa egin eta gero bai ez daka hasierako prozedura berdina, azkarragoa da, eta bintzatera bota eta demoraldirako azpixarriko tematzen dut, hori honartu izango ditzake aldaketa txikia. Ahí, por aclarar, en el punto viene a aprobar su propia modificación de la reglas de aparcamientos también son las ordenanzas fiscales, ¿no? Se hace un añadido con las tarifas de... Biak batera onartuko diak egira da. Aldeko boskak. Hau batez, hortez. Zortzigarren aztergaia, lokalak etxebizitza bihurtzeko ordenantzaren aldaketa onartzea hala badagokio. Hauxe hirigintza batzordean orain dela gutxi, eta bertan Itzigarren egindako eskari baten arira, eta baita ere Debako gune pare bat aztertu zian ikuste zana zentzuzkoa da izan altzala, eta horaxe egin zan, eta bertan dago iristena. Hortaz, ez baldin badago ekarpenik, boskatzi izan ditzatea. Aldeko boskak. Bederatzigarren aztergaia, Debako udalerrian, baina Itziar kausolaren lur eremutik kanpo, eragina izango duten kultur programak edo jarduerak antolatzen dituzten irabazi asmorik gabeko, herriko elkartei eta pertsona fisikoi diru laguntzak esnitzeko oinarriak onartzea hala badagokio. Gero, tokiko gobernuan aipatu dugu igual esan beharrezko, baina puntua jasartuta zegoen, oinarriak lehialdi egiten honetan bideratu zen, kultura batzordeko iritsena ere badago, izango zen herriko elkartei eta pertsona fisikoi diru laguntzak eskaintzeko oinarriak gaur onartzea, eta gero horrela bide ematea urte honetan zehar egiten dituzten ekintzak diruz laguntzak. Karpenik, aldeko boskak, hau batez hortaz.
Bigarren aztergaia, mutrikuko kaseta beltzean, urkiron instalazioa ekitzeko kostaseko zerbitzuak ezarritako kontzesio baldintzagaiak onartzea hala badagokio. Hau ere batzordean landu zen, eta kondizioak ikusita baldintza horiek onartzea zentzugabekoa ikusten genuen, proiektuak proiektu eta aukera, eta horixe landu genuen, uste eta adostasuna duela, eta horrela dio irizpenak, hortaz horixe erabaki izango zen. Kasu honetan, aldeko bozka izango zen kostasek jartzen dituen baldintzak onartzea, aurkako bozkak hori refusatzea. Aldeko bozkak? Disculpa. Es muy comentario, Bueno, la verdad es que es una pena que el proyecto que estaba desarrollado no se pueda ejecutar. La verdad es que con todas las exigencias que nos han puesto a costas y sin materialmente decidir, vemos que no ha sido posible, como esto significa el informe de la Comisión de Deportes, pero sí queremos hacer una mención de que por lo menos que no se nos quede en el olvido, porque la práctica del deporte acuático en Deva cada vez es más importante y hay muchas necesidades, y que no dejemos todo ese roto y por lo menos intentemos buscar una actuación por la autoridad que nos necesita. Ya comentarnos y gracias. Hortaz hitzein ego askotan, gure buruan ere bada zerbait egitea. Ez dut utziko alde batera, eta landuko dugu. Gure asmoen artean da. Yo, por puntualizar también, coincido un poco con lo que está dicho Enrique, estuvimos debatiendo el tema en la Comisión de Deportes y todo. Y es cierto que con el nuevo convenio de concesión con costas tenemos una incertidumbre que hace inviable ese proyecto. Sí es cierto que Deva tiene un debe con los centros acuáticos y hay que buscar una alternativa. Hay posibilidades, está el puerto, está el desarrollo del estuario y creo que tenemos que jugar con esas bases. Puntualizar eso, ¿vale? Moskatu bandonen eta pixatinako ekarpenak eta alkatetzara ekarrita. Gure borondatea ere hori bada, aztertu ditugu kokapen ezberdinak, aiportukoa, portosekin ere egin genuen bilera bat, egia da hori landu beharreko kontua dela, eta inbertsio horik edo alternatibarik aurkitu ezean, azkenean hau luzean mantendu aldan egoera bada, baina, antxoan da pixate Dabila ardura gainekin, eta ezberdinekin hori da, eta egia da, estuari kontroversiari dagokionean eta baita ere pixkat ingurune natural horrek ditun baldintzen barruan, kontuan eukitzea dela, zen bizitza egon behar da, gizaki, animali, naturaren artean, orduan ikuste dut planteamendu berri honek urbanizatuta dagoen portutik zenbat eta gertuago, daukagun azpiegitura hori errampa hori ikusiko dugu, ez zen aurreratu nahi azkenean ez da gure eskumenekoa, baina aukerak badaude, parte izango zen, azken finean hortarako azpiegitura bat, portu txiki bat izan arren, horako gozetarako seguruena eta izan ditzatekelako, baina bai, datozen hilabeteotan ikusiko dugu zer bide hartzen du, eta gai bat dut danok adostasunean nolako proiektu batekin eta Eusko Jaurlaritzako portu zuzendaritzekin batera, akordio batera iristeko, berri aparte izango da. Hortaz, bozkatuko dugu, gogoratzen dut bozkaren zentzua, aldera kostazen kondizionalde, aldeko bozkarik badago, aurkako bozkak, hau batez hortaz. Hamaikagarren aztergaia, Hilerri Berriko likitazio onartzea hala dagokio. Gai horrekin gorabehera ezberdinak eduki ditugu azkenaldian, egintza batzordean, baita ere osoko bilkuran landu ditugunak, eta mentxe daukagu azkenik, tirabira guztiren ondoren, daukagu gora zuzendaritzaren likidazioa.
ontzat ematen duguna, eta hau onartzeak ekarriko luke, jada azpiegitura hori gurea izatea erabatean. Orduan, oso garrantzitsua da, azken aldian hitz egiten egon garen guztiagatik, eta gero ikusiko dugu ze bideratzen duen, akordiorik ote dagoen obra zuzendaritza eta obra ejekutatu dutenen artean, baina guri horren dagokigu likidazioa onartzea. Badago ekarpenik edo... No, simplemente lo que se pregunta a la Comisión de Gobierno, porque a veces hablamos en las comisiones y luego lo que se hace público es el pleno, el acto del pleno, sí estaría bien señalar en qué punto estamos a nivel de acuerdo entre el edificio también entre dirección de obra y la ejecución. Nosotros sí vamos a apoyar la liquidación, pero bueno, simplemente por hacerlo público y que la gente sepa un poco cómo está ese asunto. Bueno, egoera xatitze egiten, zuk esan bezala batzordean eta osoko bilkuretan aipatutakoa izan da. Azken finean, obra zuzendaritzak kalkulo batzuk egin ditu, bere partiden arabera, erabiliran diruaren arabera, eta obra exekutatu dutenak, beste irakurketa bat egiten dute horrela, luzetik datorren gaia da, hau da, nik onartu behar dut, bai nik eta bai arkitektu aholkulariak lan itzela eta idazkariak ere lan itzela egin dugula mediazio lan baten. Aurretik zetorren lan baten, orduan lanketa izan da pixka gaurkotzea eta jakitea zertaz zangaia, baina gure mediazio lan horiek ez dute fruiturak eman, azken finean bi parte partikularen arteko gatazka izan dago. Izan ere, obra zuzendaritza kontratatu zuen udalak, partikular pribatu bat, eta obra exekutatzeko enpresa bat adostu zuen plenoak. Orduan, hor bi kontratazio egin dira, eta kontua da, bi kontratazio horien arteko ezin hartua, edo gatazka garatu dela denbora guztietan. Orduan, guri dagokigunean, eta juridikoki honela da, eta ekonomikoki guri dagokigu, lehentasunezko kontratazioetan, ez eta kopuru handiagoa izan ekonomikoan exekuzioa bera, garrantzitsuena obra zuzendaritza da hori da, konfiantza osoa haien daukazu, horretarako kontratatu dira, baldintza zehatz batzuenpean, eta horixe da, horregatik handagokigu abonartzea eta ez aztertzea egon daitezkeen beste balorazio batzuk. Hori, kasurik okerrenean epaile batek onartuko dute, gatazkarik balego, edo jarraituko balu, eta bestela onartzen baldin bada, berri oso nahi izango litzateke, litzatekerako izango beste judizializazio bat, desente judizializatu da gai honekin. Hortaz, egoera hori gaur. Hortaz, onartzen dugu likidazioa, honeko bostak. Hau bat ez. Amabigarren aztergaia Artzabal Goierriaren araubidea eta funtzionamendua sartzen duen erreglamenduan hartzea ala antxoka kasuntan batzorde dudua, bere bidea egin duen ezinbesteko pauso bazan batetik aurreko aztergaiaren handutakoa, geure egitea inarria jabetza gisa, eta bigarren hau izango litzateke hilerri horren araubidea onartzea, eta horren bitartez
sistema general hori martxan jartzea, bere funtzio guztiekin, proiektu aurreikusi izan funtzio guztietarako, eta publikoari ireki eta erabilera ematen alizateko, ondoren inarrizarra itxi eta beste lan guztiekin hasteko. Eta hementxe daukagu horata zerbitutako irizpenak, aldeko iritziekin, eta horixe, ekarpeniko handien dago. Bai, apur bat, aipatzea zelan izan da ordenantzaren pausoak edo, ez? Oindala urtebete hasi ginen lanean, gutxi gora bera gara jonta, martxoa inguruan eta Debako hierriari erantzeko zion ordenantza berria lantzen, esatea bai, ordenantza berria gala, Debako hierria berria galako eta bere karakteristika oso berezia dauzkalako, ez? Orduan bai esanean lanketa hau egiten hasi zanean, josan beste herri batzutara, ikusteko konparatzeko, beste herrietako realitateak eta zeintzu dira, eta gero, gure herrirako egokitzapen hori egiteko. Zuk aipatu duzu moduan, prozesu guztia egita, eta bai gero hilerrian lanean ibiltzen diren langilerekin ere kontrastatu da, hitz egin da, eta hori izango zen azken finean, prozesu guzti horren emaitza edo ordenantzaren amaiera edo zirriborrotik, piskatoria aipatzea, piskat argitzeko prozesua edo nire bidan, kolaboratxoa izan da, bizi dugun egoerarekin de koronavirusaren garaian hasi ginen justo martxoaren hasieran, horren zailtasun batzuk ekarri zituen, koordinazioa asuntotarako eta hola, baina, esatea, izango zela emaitza edo. Nosotros sí que tenemos alguna diferencia, sobre todo con el procedimiento que ha tomado Anchoca. Sí vemos que ha habido un proceso de participación que ha sido un poco pobre, digamos, en la construcción pública de este borrador. Por ejemplo, el tema de los aparcamientos, hemos visto muy positivo la ejecución, ha habido un montón de aportaciones, pero creo que se ha hecho público, Anchoca, la semana pasada, se hizo después de la comisión. No sé. No, era por contrastar el dato de cuando se ha hecho público. Publiko egin zanean izan zen, abenduaren 15 inguruan, publiko egin zana, egozan gero ja bostazte egozan publikoan, prozedurak eta eskatzen duena eta legalki eskatzen zuena, orduan ja egon ginen itxerreten, errekurtsorik zauen edo ezauen, eta orduan bai, urte osoan zehar esan den bezala, zerbitzutako batzordetan ez esan gaia lantzea batez ere gai honekin bakarrik, ez? Orduan bai, ja deia eta pertsonalak egitun deia zeuek be denbora eukitzeko, gaia lantzeko, ja zeuek eskuartean pasako zuen, ordenantza bera bai, eta orduan bai egin zen aurreko astean ja lanketa sakonagoa, bakoitza sakon aportazioak eta hitz egiteko, eta orduan ja hori izan da azkeneko prozesua. Baina, azkenean ordenantza guztiekin egiten da bera. Nosotros echamos de menos esa parte de hacer público la ordenanza, de recibir aportaciones y hacer un poco, pues, ajustar un poco las solicitudes que tiene la población de Deva respecto a este tema. Vemos que, bajo nuestro punto de vista, tiene algunas carencias. Pues sabemos las características del cementerio, pero nos hemos puesto en contacto con empresas que controlan un poco la logística funeraria y estas realidades, y hay un punto concreto de que sabemos que va a Echeverría se nos ha acercado gente, pero que esas inquietudes hay que reflejarlas de alguna manera. No sé si es el procedimiento de alegaciones es el indicado o se podría pensar en un proceso de participación como el que se ha hecho con el tema de los aparcamientos. Vemos que el traslado no está desarrollado, el traslado de Arrillaga a nuevo cementerio no está desarrollado, no se contempla ninguna opción después de los 10 años de explicar esto es complicado.
Pero bueno, no se contempla la individualización de la conservación de los restos de los cadáveres que se mantienen ahí. Entonces, creemos que hay una inquietud en el pueblo con este tema. Que no sé si lo estamos recepcionando bien y si vamos a ser capaces de trasladarlo a esas opiniones. Ahora mismo no es un poco. Entonces, vemos dudas en el contenido de la ordenanza y nosotros no vamos a dar ningún voto favorable. Ni pixka erantzuten eta izatea hasiera-hasieratik esan dutena da. Osea, ordenantza honek bai erantzuten duela dela hilerri berriari, aurreko legegintzaldian eta diseinatu zen hilerri berriari eta erantzuna emango dion ordenantza bat. Orduan, ordenantza horrek eskatzen du martxan jartzeko Debako hilerriko realitateari, daukan ahalmenari, onartu zen proiektuari, orduan, gauza badala hori, eta bero beste gauza bat izango dela, beste hilerri zarraren itxiera, ez? Itxiera eta paseko itxiera. Orduan, hori ekartzea bakarrik. Bakarrekan matizazio gisa, uste dut, ez dakit guztiz zondo ulertu duten kartela, ezin egona gai batzuen inguruan uste konpartitzen dugula hemen gaude guztiak. Sensiblea dago, oso sensiblea egia esan, eta eredu aldaketa bat dakarren dago. Proiektuak zekarren eredu aldaketa bat. Hortaz, arreta jarri behar da beti, gauza bat azterakoan, nola diseinatzen den eta zertarako diseinatzen den, zer beharrei erantzuten dien, eta hori proiektuan bertan kontuan hartzen da. Nik nire esperientzia pertsonaletik hitz egingo dut, gobernuan sartu ginenetik eta alkatetzan, hasieratik hirigintzan, euro. Lanketa guzti horretan gauza berri bat izan da niretzako, eta Luciano horrekin batera, lehendabiziko astearte horietan hirigintza batzordea ospatzezala, lehendabiziko astearte horiek izan ziren maratoien bat, bostu hartutako lanketa bilerak ulertzeko hirigintzaren zentzua, ulertzeko proiektuaren zentzua, beharrak zeudenak eta gogoratzen eta hasieratik komentatzen aritu ginela, batez ere trasladoak zekarrena. Baina hemen, eta batez ere arau bideari dagokionez, ustez hemen nahaztu ditugu ordenantza eta trasladoa. Nire ustez nahaztu ditugu ordenantza eta trasladoa. Ordenantza, edo arau bideak eta dio hitzak, iten duna da, ekipamendu hori, hortarako diseinatua izan zen, ekipamendu horren araua finkatzen du. Kontua da, hori diseinatzeak orduan, kontuan ekidea zala, zer behar egon litezkeen, edo dauden, eta hor hitzik dezakegu, hipotetikoan baino gaurkoan, ze ezin egon, ze aldaketa dakarski hilerri berri honen funtzionamenduak. Ez dituzte horregatikan, eta amaitzen doa, araubidearen arazoa da, baizik eta nola lantzen dan traslado hori dala hilerri zarraren itxierari lotutakoa. Eta adibide bat dituko nuke, ordenantzaren eta trasladoaren harreman eza nabarmentzeko. Eta da, ordenantza horrek, hilerri berria, hau da, Deba herriko hilerri berria arautuko du. Ez ordea, Itziarko hilerria zergatik. Itziarko hilerria, beste sistema general bada, hilerria lanean eta gure udado herriaren barnean dago, baina gure familiarako hilerri zara, egungo hilerri oraindik, arautzen duen arau berdinak arautzen jarraituko du. Horregatik, kontziente izan behar dira, proiektuak berak, proiektuaren diseinuak berak, kapazitateak eta abarrak kontuan eukideatzea da aurretik. Orain, azpiegitura hori badaukagu eta kontuan eukidea dugu, ze azpiegitura dago, hemen planteatzen ari den eztabaida hori helduan izateko. Hortaz, karronka badaukagu, baina ez dituzte, inondik inora, araubidearekin harremanduta dagoenik.
eta honen artean ekarpena. Bueno, si hacemos mención a las ordenanzas, también vemos si se recoge la Comisión de Obras y Servicios, que hay unos puntos en los que genera duda. El poder encerrar gente, pues por ejemplo, que no está encuadrada en la EVA, que se planteaba, creo que Isidro hizo la propuesta de unos años, que vemos aspectos que todavía no están pulidos. Por eso te decía que en esa fase de puesta en común con el pueblo de EVA, sería interesante recoger esas inquietudes, porque yo sé que las hay porque se nos han acercado. Hemos estado con gente, como te digo, pues funcionarios sobre todo, nos dicen que tenemos un lío serio con ese tema. Eso que dices tú, es la naturaleza del proyecto. El proyecto contemplaba no individualizar pues, el guardado de restos durante lo que quisiera la familia. Pero bueno, en alguna comisión de urbanismo recuerdo de las maratonianas, porque hacíamos con Luciano, que planteó incluso una solución con un medio muro y que se contemplaban los cajetines para poder pues, recoger esos restos durante el tiempo, una concesión, como se hace en otros municipios. Lógicamente la ordenanza no va a recoger esto porque el proyecto no tiene infraestructura. Pero quiero decir, el negarnos, el no dar el voto favorable a estas ordenanzas no es por retrasar el tiempo del proyecto ni la puesta en marcha, sino por recoger esas inquietudes y hacer una cosa, o sea, recoger esas inquietudes que nos van a surgir. Nos van a surgir y tenemos que dar una solución. Que la solución es mantener el proyecto como está, vale, pero igual, de aquí a 10 años tenemos tiempo para contemplar esas inquietudes, esas necesidades y, pues de alguna manera, adaptar ese proyecto a eso que la gente nos puede aportar. Entonces, simplemente por eso no podemos dar un voto favorable. Nosotros estamos pensando cuando nosotros aprobamos el proyecto del nuevo cementerio, ese proyecto tenía una serie de características. Era un cementerio que nosotros decíamos que era en 2021 y no tenía nada que ver con el otro. Se hizo público ese proyecto, se hizo además una charla aquí en la que vino la gente que dice que ahí pueda la gente que no esté informada o lo que sea, es decir, que el cementerio tenía unas características determinadas. Entonces yo sí creo que al final tienes que poner las ordenanzas para esas características. Sí es verdad que el otro tema del traslado pues es sentimentalmente y religiosamente o lo que sea, tiene una serie de problemas que nunca hemos obviado. Siempre hemos pensado que eso nos iba a traer una serie de consecuencias. Pero bueno, es el siguiente paso. Yo creo que el primer paso siempre será las normas ordenanzas, por las dudas que tengáis, pero el siguiente paso luego será el cómo cerramos el cementerio y cómo cubrimos ese espacio, ¿no? Queríamos un cementerio, vamos a decir, distinto, no distinto ni mejor ni peor, sino simplemente más de acuerdo con unas necesidades y por eso se aprobó así. Sí, también por eso no es el primer cementerio que se traslada, como será el último, y traslada una serie de problemas. Pero son una serie de problemas que en los demás sitios no se preguntaban. Aquí no se preguntaremos, ¿no? Y saldrán cosas que ni pensamos en este momento. Saldrán, que veremos solucionando a medida que salgan. Sí, no, yo coincido contigo también, pero bueno, se han detectado carencias en esa ordenanza. Además, No, pero las ordenanzas... tú mismo has manifestado. Eso es de usos y costumbres, pero que se queda un poco, pero que también hay que hacerlo. Pero vosotros mismos... Perdón. Vosotros mismos habéis declarado que hay unas modificaciones que se podrían acometer en esa ordenanza. Sí, por eso pedí. Precisamente por eso, para que... Pero lo que vamos a aprobar ahora son esas ordenanzas sin esas modificaciones, por ejemplo, del que vosotros habéis expuesto. Sí. Bien, vale. Nosotros vemos que eso también tiene una carencia y aparte, lo que te digo, creo que tenemos un problema. ¿Y cuál es el concepto del proyecto? Yo no digo que sea de las ordenanzas, pero creo que tenemos un problema y taparnos los ojos creo que no es positivo. Creo que nos podemos adelantar, poner mecanismos, procedimientos de planificación que nos digan la realidad, que igual estamos equivocados y resulta que no hay ningún problema y todo el mundo está encantado. Pues perfecto, nosotros los primeros. Pero creo que hay sensibilidades y no tiene nada que ver con reflexión
religión, ni con edad, ni con nada. O sea, No he dicho que creo que no, ¿eh? Y no lo digo solo yo. O sea, no tiene nada que ver con eso. Esos son sentimientos. Y hablando de sentimientos con estas cosas, pues el razonamiento muchas veces es difícil, es complicado. Entonces, favorecer cualquier tipo de participación en este proceso creo que va a ser muy positivo para que las cosas vayan mucho más ligeras, creo, ¿eh? Gaia izteko, postura osoa bideratu dela. Uste horrek esan dizula, baina amaitzen ezi dela, ordenantzarekin zer ikusirik ez zeukala. Eskertzen dut hori esan izana, ze ez da, arau bidea ez da. Eta bakarretan, eta boskatu baino lehen, irakurriko izuet azken aurreko paragrafoa irizpenak dira. Batzordeko kideek, hau batez, ordenantzan eginiko aldaketen oniritzia ematea adosten dute bere onespenerako. EAJ PNV-ko mirenek ezurtegian banakako edo familiako errautzen banaka, bakoitza bere dunean, sartzeko aukera izan izatela eskatu du. Eta debarren hautsako bizilorrek, usarioa abian baldin badago, mutriko aldeko baserriei, Basarago Agustinaga eta abar, ere jarri berrian obiratzeko eskubidea izango zuten argitzea. Gaia izte aldera eta aipatu dudan guztiarekin, ordenantza guztietan bezala, eta demagun adibide oso ona da etxe bizitza lokalak etxe bizitza bihurtzearena, behar horien arabera, eta sortzen denaren arabera, zalantzari gabe, gaurkotuko dira. Nire ustez, oso garrantzitsua da ordenantza hau onartu ahal izatea, lehendabiziko pauso bat eman ahal izateko aurrera, eta ondoren, zalantzari gabe, moldaketa guztiak, eta batez ere, eta nahi sartuko da hurrengo aztergaian, baina hurrengo aztergaian eskatzen den edo zentzuarekin, erabat notuta dihoa, traslado da, eta hor dauden eta sortu daitezkeen arazo guztiak. Ados nago, galdetu behar mala, hori da gure asmoa, baina trasladoa prozedura tekniko bada. Hau da, prozedura baten bitartez egiten den gauza bat ez desira batzuen edo besteen bitartez. Hortaz, argi dago posturak zitzudiak, gutxo da bera, hortaz, oskatzen dugu araubide hau. Aldeko boska. Aurkako boskak. Aurkako boskak, bai? Ados, hortaz, aldeko boska eta aurkako hiru. Amairugarren aztergaia, hilerri berria irikitzari buruzko mozioa hartzea badagokio. Orain hitza Pedro hori emango diot, ebarren hausaren izenean mozioa eta kontzat. Porque presentamos una moción que está claro, porque es un tema que está muy candente, cada uno tiene sus diferencias, y creíamos que en un momento determinado teníamos que tomar una postura y hemos hecho una serie de exigencias. Entonces voy a ver la moción sobre la apertura del nuevo cementerio. La construcción del cementerio fue entregada por la empresa constructora con el visto bueno del director de obra en verano del 2020. El 6 de noviembre del 2020, ya han transcurrido 4 meses, la Consejería de Salud del Gobierno Vasco dio su autorización de uso del cementerio al Ayuntamiento de Elba y ese mismo mes se procedió a la recepción de la obra. Como consecuencia de la no apertura, los plazos de traslado van a soportar un retraso considerable debido a que transcurrirán varios años hasta el cierre del cementerio actual, lo que influirá directamente en el desarrollo del proyecto Almillán. Han sido varias las ocasiones, la última en el pleno del 28 de enero de 2021, en el que de Barrio Norte se ha dirigido al equipo de gobierno solicitando información
sintonía de los nuevos pasos a realizar dada la importancia de este proyecto. Mozioaren aurrean, lehen tokiko batzordean aipatu dugu, eta mozioan zentuakin bat egiten dugu, nik uste hainbeste urte damazkin prozedura gehiago esamentik kanedeu hasieratik, pausoz, demora osoan gai hau egon da gehiago gutxio eskuartean, eta da nik uste hemen gauden ordezkari guztio dakala gai honekin bukatzeko gogoa, eta zentuakin edo gaude, kontua da, tokiko batzordean aipatu dugu bezala, data zehatz bat esatea momentu honetan, zaila da, konkretu bat hola idaztea. Gaur likidazioa eta ordenantza onartuta, pauso bat eman da, honek bere prozedura jarraituko du, eta ikusiko dugu, espresio publikoan ondoren dira negozioa da, eta horrek ere denbora martze aurre bat edo nozea bat egon daiteko, tartean muixagoa, eta gero aipatu zuen bigarren eta hirugarren puntuakin, ados gaude, justu gantxe aipatuan gai hori oso gai delikatua gara, lanketa hori egin beharko dara, eta herritarri gai hori berri ematea, baita ere garrantzitsua iruditzen zaigu. Orduan, bi puntu horietan konpromisoa hartu dezakegu, baina data zehatz bat ematean ez. Orduan, Bilduko ordezkariak abstenitu egingo gara mozioaren aurrean, eta arrazoi konkretu da. Bueno, nosotros en principio estamos de acuerdo con la moción, con la línea que estamos comentando antes. Creemos que es tiempo de coger un compromiso. Sabemos que se está trabajando y que esté haciendo todo lo posible para que esto surja y se lleve a cabo, pero creemos que tenemos que adquirir no solo nosotros, sino toda la corporación un compromiso para el público de cuándo se va a poner en marcha esto. Establecer el calendario de prórroga, estamos de acuerdo. Y sobre todo el tercer punto nos parece básico por lo que hemos comentado. Últimamente es lo que decía, nosotros estamos en contacto con bastante gente que nos traslada esa inquietud. Entonces creo que recoger esa información va a ser vital para poder dar soluciones o replantear algunas cosas. Entonces nuestro grupo va a ser de apoyo para la moción. Hiru alderdien iritzia ezagututa eta pixkat adostasun bezala dagoela gai horien inguruan, bozkatu dugu. Aldeko bozkak. Abstentzioak. Beraz, mozioa onartu egiten da, aldeko 7 bozkarekin, eta 6 abstentzio. Honek esan nahi du, konpromiso hori hartzera behartuta daudela, eta orain arte bezala, saiatuko gara hitza betetzen, nabarmentzen dut gure bozeramaileak aipatu duen gaiak, zailtasunak edukiko ditugula zehaztapen maila handiak egiteko, baina nire hitza ematen dizuet hortan lan egingo dugula lana izan da. Hamalaugarren aztergaia, martxoak 8ko adierazpen instituzionala onartzea, hala badokio. Martxoaren iritsia eta honekin batea datorren astelehenean emakumearen nazioarteko eguna da, martxoaren 8an. Asteartean aurkeztu genuen bai udalak antolatutako egitaragoa eta gida murea ere, aste honetan zehar etxez etxe banatuko dana. Eta, batetik, aipamen egin nahi nuen, berdintasuneko batzordean, eta horren hanketa edurako, eta bestetik, udal
egutegiko langileek ere bai duten lanak eta more hori, berdintasun batzordeak imapiskat elkarlanean eta teknikariak batez elkarlanean, eta, espero dugu probetxuzkoa izatea, da txendiak probetxua atako dugu lankida moreari ere. Eta gero, datozen honetan, talde feministak ere behaien jardueren ekintzen berri eman du, martxoan guztetik hasi eta 21 bitartean, ekintza ezberdinak dugu. Erazpen instituzionalera aipatzen du, baina pixkat dei egiten dugu herritarrari ekintza horietan parte hartzea. Eta, ez da normalian oso ohikoa izaten, baina pentsatu dugu emozio hau hemen gauden emakume ezberdinen artean irakurri dezakegula, zatik hau jongo gai irakurtzen. 1992an martxoaren 8 emakumeen nazioarteko eguna ezarri zuen Nazio Batuen Batzar Nagusiak. Hainbat urtetan lehen eskubide laboral, ekonomiko, politiko eta sozialak aldarrikatzeak aldaketak ekarri ditu legeetan, gizartean, nahiz kulturan, eta gizarteak berdintasun eta demokrazia maila handiagotarantz aurreratu dituzte. Baina emakumeen borrokan garaia ez da amaitu. Mundu osoan eta gure tokiko komunitateetan oraindik ere emakumeenganako bereizkeriak eta ezberdintasunak daude, emakume izate hutsagatik. Hau guztiari bizi dugun krisi sistemikoa gehitu behar zaio, beste krisi batzuekin gurutzatu eta erlazionatzen dena, esaterako ekologikoa eta zaintza arlokoa. Pandemiak agerian utzi ditu mugimendu feminista eta emakumeen kolektiboak egiten ari diren zenbait aldarrikapen. Giza bizitza zaurgarria dela, giza ingurumenaren eta ingurune komunitatearen guztiz mendekoa gainera. Ezerk ez du garrantzi handiagoa izan behar bizitza zaintzea, baino pandemia dela eta muturreraino prekario bihurtu eta hau duen bizitza. Martxoaren 8an emakumeen nazioarteko egunean pandemiak eta honen kudeaketa baldintzatutako urte honetan aintzat hartu beharra dago emakume pandemia eta beraren ondorioak borrokatzeko mundu osoan egindako ekarpena. Zaintzaren ardura emakume egokitu zaie, bai zerbitzu publikoetan, osasungintza, hezkuntza, gizarte zerbitzuak, merkataritza, elikadura, eta baita etxeetan ere. Eta batez ere, beraiek eraman duten krisi sanitario eta sozial honetan funtsezkoak izan diren zerbitzu askoren zama. Emakumeen artean ere banaketa desorekatua da, klase sozialaren, arrazalizazioaren eta migrazio estatusaren arabera. Gainera, kasurik gehienetan egoera prekarioan egindako lanak dira. Berdintasunik gabeko banaketa horrek, elkarraz gain eta emakumeen osasunari eta bizi kalitateari dakarzkien ondorioz gain, zaintza sistemaren prekarietatea ere azaleratu du. Eta lehendik ere bazeuden desberdintasunak areagotu ditu. Gure gizarte ereduak familiaren eta neurriz kanpoko proportzioan emakumeen esku uzten ditu zaintza gehienak. Bai ordainpekoak eta baita ordaingabeak. Oso gutxi izaten dira eremu publikoan. Bestalde, egoera eta estatus okerreneko emakumeek, guraso bakarreko familiburuak, pertsonak, kolektibo zaurgarrietakoak, indarkeria matxistaren biktimak, neurri handiagoak jasaten dituzte zaintza zamaren ondorio negatiboak. Ondorioz, gizarteak bere aitorpen adierazteko modua konpromiso irmoa izan behar da. Berdintasunik gabeko banaketa bidegabe horri euskara eman dioten genero arrakalak borrokatzeko konpromisoa. Desberdintasun horiek agerikoak dira emakumeek funtsezko zerbitzuetan egiten duten lanaren baldintzen prekarietateari begiratuz gero. Bada garaia zaintza lan guztiei dagokien balio emateko eta horre egiteko erantzukidetasun handiagoko eredu bateratz pertsona guztientzat ekitate eta ongizate handiagoak sortzeko. Horregatik, debate udalak bere eskumenen esparruan honako konpromisoak hartu ditu. Bat, 2008an osatutako bigarren berdintasun planean bildutako neurriak urtez urte betetzea. Bi, kolektibo zaurgarrienen egoerari eta beharrizanei buruzko azterketa egitea eta horiei aurre egiteko premiazko neurriak martxan jartzea. Hiru, COVID-aren krisiaren eragina arintzeko onartzea
batera egindako horrek erakusten ditu adostasun maila, baina onartu nahi baldin bada, osatzen bada aldeko bozkak. Osoko bilkurako azkenengo aztergaia, 15. Minbiziaren aurkako eguna dela eta egindako adierazpen instituzionala onartzea dagokia. Esan abiz aurretik, otsailaren 4 izan zela minbiziaren aurkako mundu nazioarteko eguna, otsaileko plenoan onartzeko ginean, aztertatzen datu da eta horretik gaur onartzen. Adierazpen instituzionala. Minbiziaren aurkako munduko eguna dela eta. Minbizia da mundu mailako arazo sozio-sanitariorik garrantzitsuena. Bigarren heriotza kausa da mundua. Eta 2020-erako kasu berriak 120 baino gehiago hastea aurreikusten da. 2 gizonetik bati eta 3 emakumetik bati minbizia diagnostikatuko zaie bizitzan zehar. Kalkuluen arabera, egun, Euskal Autonomia Erkidegoan 75.000 pertsona baino gehiago dute minbizia. 2019an bertan, ia 15.000 kasu berri diagnostikatu ziren. Pandemiak eragindako krisiak areagotu egin du pertsona horien eta beraien familien zaurgarritasun soziala eta sanitarioa. Kolektiboa 2 aldiz zaurgarri, minbiziagatik eta COVID-19agatik. Afekzio berri eta larriak agiri dira. Esate baterako, inpaktu sanitarioak izan dira infektatuei behar izan zaien lehentasunezko arretaren ondorioz. Gaixoen 20%ek gehiago, osasun mentaleko arazoak eta antsietatea pairatu dute konfinamenduagatik. Eta gaixotasunaren ondorioz sortu diren kostu sozio-laboralen 45% beregain hartu behar izan dute. Otsailaren 4an, minbiziaren aurkako munduko eguna izan dela eta elkartasuna adierazi nahi diegu kaltetutako pertsonei. Eta era berean, gizarte osoa bizimodu osasungarria izatera animatu nahi dugu. Hau da, minbiziaren arrisku faktore garrantzitsuenak saihestera. Tabakoa, alkohola, eguzkiarekiko esposizio desegokia, obesitatea, sedentarismoa eta abar. Bizitza aktiboaren eta elikadura osasungarriaren aldeko apustua egitera. Eta koloniko, bularreko eta zerbidoetako baekete itzorduetara joatera. Uste dugu, minbizia ikertzeko, sendatzeko eta eren ondorioak, zein tratamenduak hobetzeko behar beste baliabide behar direla. Halaber, uste dugu zaintzak sustatu behar direla. Eta minbizia duten pertsonek eta haien familiek beren eskubidea bermatzeko behar diren bitartekoa jaso behar dituztela. Horiek horrela, minbizia duten pazienteen eta haien senideen alde lan egiten duten elkarteen eginkizun sozial eta sanitarioaren balioa aitortu nahi dugu. Nabarmendu nahi dugu, erakunde publikoek babestu, bultzatu eta egituratu behar dutela voluntarioek eta gizartea berak elkarte horien bidez egiten duten ahalegin sozial eta